El Departamento de Educación del Gobierno Vasco, a través de eTalent, impulsa la cultura emprendedora mediante el programa Ikasenpresa. Una iniciativa cuyo objetivo es que el alumnado adquiera las competencias necesarias para convertirse en protagonista de su propio itinerario de empleabilidad. Gracias a este programa, el alumnado de FP Euskadi desarrolla la competencia emprendedora a través de la metodología ETASI, donde el aprendizaje colaborativo y el trabajo coordinado del profesorado resultan fundamentales. En el marco de Ikasenpresa, se organizan anualmente encuentros de emprendimiento dirigidos al alumnado de formación profesional de Euskadi. Pues ariketa batzuk, joko batzuk egin ditugu eta nahiz eta motzak izan oso baliagarriak izan dira nik uste gure taldearentzako eta informazio hau dena gero transmitituko dut klasean bueltatzen naizenean eta azkenean taldearen eta enpresaren eboluzioarentzako oso aportagarria den informazioa eta erabilgarria den informazioa da. Oso aberasgarria egiten zaigu holako topaketatan parte hartzea. Aurten gainera, 40 ikasenpresa sortu ditugu ikastetxean eta lanbide heziketako goi mailako eta erdi mailako, ziklo guztiak parte hartzen dute. Vengo a este encuentro a hacer unos talleres bastante interesantes. Primero he tenido finanzas y luego marketing digital y la verdad es que ha sido muy interesante y he aprendido mucho y luego también he conocido a gente nueva. Estos encuentros, que se celebran en Guipúzcoa, Vizcaya y Álava, reúnen a cientos de estudiantes con un objetivo común: transformar ideas en oportunidades. Zerk ematen dion kongresu honek ikasleai, lehenik eta behin bere gelako komodidadetik irten eta beste ikasle batzuk ezagutu, beste errealidade batzuk eta iruditzen zait oso aberatsa dela beraientzako eta horrez gain, hemen dauden ponenteak, errealitatetik etorritako ponenteak dira eta pixka bat haiek emandako esperientziakin, beraiek ere, hartzen dituzten gaitasunak, oso aberatsak dira, bai gero beraien ikasenpresetan aplikatzeko edo baita beraien hezkuntzan ere laguntzeko. Durante los congresos, el alumnado participa en talleres especializados en ámbitos como comunicación, finanzas, STEAM, creatividad, valores o realidad virtual, enriqueciendo así sus proyectos emprendedores desde una perspectiva práctica e innovadora. Etorri gara FICObara, I aren inguruan, gehiago jakiteko, eta aukitu dugun bilera desberdinetan, informazioa jasoet, eta gauza desberdinak ikasi ditut esan bezala, eta orain, klasea bueltan, nere ETHAZI proiektuko kideei ingo diet, erakutsi ze ikasieten horren inguruan. Además, estos espacios fomentan la conexión entre centros y la creación de redes de colaboración, fortaleciendo un ecosistema emprendedor sólido y compartido en toda Euskadi. Beti etortzen gara ahalik eta ikasle gehienarekin, bai, pentsatzen jakulako oso interesgarria dala beraiekin, ez? Azkenian harremantzen dira beste ikasle batzuekin, beste ikasle horiek egiten ari diana ikusten dabe, ideiak hartze dituzte eta gero, azkenian ikasi behar dute egote beste jende batekin, ikusi beste norma sozial batzu daudela, errespetau, eta, hola etortzen gara, eta normalmente beti emaitza oso positiboa dakagu, jendia oso gustora egoten da. Ikasenpresa es, en definitiva, una apuesta estratégica por una formación profesional innovadora, conectada con la realidad y orientada al futuro.